Bueno, naiz kontzertuak ja bigarren ziklo batean sartuko dira eta kasu honetan ikusten ari zareten talde honen eskutik, Belako taldearen eskutik izango da, bueno, badabiltza batean eta bestean gelditu gabe eta agendan tarte bat egin dugu haietako batek, haietako taldekide batek, Lander Zalakainek, kaixo Lander. Eguerdion, Iker. Zer modu zaude? Oso ondo, hementxe. Bueno, harrapatu saiatu ginen, hau esango dugu, onartuko dugu. Bai. Egin genuela, kotxez, errepidez saiatu ginela egiten elkarrizketa. Bueno, zerbait egin genuen. Egin genuen, bintzat ez da eta jendek ez du ikusiko, baina zukin hitzein genuen, eta bintzat kontatu genizun pixka zertan nahi gehan, eta kuriosa izan zen, bintzat. Bai, ez, nola baitere azkenean, kotxeko alako bidaiak, eta ikusi genuen, zer den baita ere, talde batentzako errepidean ibiltzea, zezuek azkenean Madrildik bueltan zentozten, karo, egoera horretan ez da, bueno, orain kontatuko diguzu zertan zineten eta hori guztiak gero ikusi dugu, baina lehenengo galdera, ostiralean, zer espero behar dugu ostiralean Belakoren eskutik? Bueno, lehenengo nik uste lau gazte emozionatuta ze kontzertu bat ematen egongo dira. Orduan nik uste hasteko lehenengo hoi. Gero jendek ze ikusiko duen, Belakon kontzertu bat izango da, nik uste, pixkat gure eklektizismoa ikusiko da, abesti desberdinak, pixkat errepaso bat ingo dugu, lehenengo diska berriko abestiei, eta gero abesti zarragoei, abesti zarrauei ere buelta pare bat eman da, edo pixkat revisitado esate dana, ez? Edo gure abesti propioen bertsio bat ere izan daiteke. Orduan nik uste ez oze kuriosoa izango dela, eta nik uste jendek ondo pasako du da. Bai, ondo pasatzea nahiko ziurtatu egongo da, gainera, haizu, sold out, ordu oso gutxian, bai, egia da, murriztutako sold out bat dela, baina hain ordu gutxian sold out bat, hori ere izango da, zirrara puntu bat sortu behar du horrek, ez da? Poza ematen du hori minimo, ez? Azkenen uste dala sari bat, talde batentzat, solda bat eukitzea azkenen atzo komentatzea genizuna, diskak ez dia saltzen gaur egun, eta zentzu hortan kontzertuak dia pixkate taldei poza eta dirua emate diguna, ez? Eta zentzu hortan sold out bat eukitzeak, esaten nizun, poza ematigu eta ilusioz betetzeigu, ez? Gaina situazio hontan, kontzertu gabe, kontzertu guzti bertan bera eta bar, kontzertuk hasi eta ja sold out batekin, naiz eta aforo limitatuakin izan, poza ematu, desde luego. Bai, poza, eta hemen ere ikusten zaituztegu, bideo honetan ere. Hor bai pozik. Hor ere pozik aritu zineten. Esan dugu, Madrid aldean harrapatu genizuela atzo, zertan harrapatu genizuen, zehazki, zer ari zineten egiten Madrid aldean? Juginen bi grabaketa egitea, bi telebistarako, bi saiotarako, eta azkenen hoi da oain gehatzen zaiguna, ez? Bakigu ze situazio daun kontzertukin, bai ostiralen badaukau naizeko kontzertua azpeitin, San Agustinen, baina hortaz gain ez daude kontzertu asko, eta orduan tokatzen dana, bakizu oain jarten nola ibiligean, streaming bidez kontzertu egiten, eta telebistetarako, edo hainbat programetarako, orduan, hortara junginen pixkat, irailean ateako dia bi hauek, esango gunuke hola pixkat laburtuta promo aitea junginela Madridea. Bai, promoa egin zenuten eta promoa egiten ari zarte, baina kontzertu berezi batzuk ere eman dituzue, eta egun gutxian Madrilera bisita bat baino gehiago egin behar izan duzue, horren ari ez da. Denian Madrilen eta getxon bertan, autoturra, zer moduzko esperientzia izan da? Kristona izan da, Iker, benetan, ze nik uste gainea izan dela oaindik berezigoa, pixkat ikuste badeu kontrastea, ez? Oain dela 3 aste nola geuden, edo tur txiki hau hasi baino lehen nola geuden, ze azkenen dana zan duda, dana zan ez genekila ze pasako zan,
jendek ere duda asko zuzkan, ez genekin bertan bera gehiatuko zian kontzertu hauek, oso arraroa izango zian, hotzak izango zian, edo azkenen esperimentu bat izan zen, eta Madrid Denia eta Getxon, esate zenun bezala, Madriden lehenengoa izan zen, eta nik goatzen naiz Madriden lehenengo nota jo arte, ez genekin nola izango zen asuntoa. Eta, bueno, pues, Madriden jotzen hasi ginen, eta ikusi genuen esperimentuak funtzionatzen aizala. Ja, lehenengo abestetik, bigarren abestetik ikuste zen nola zeon jendea, nola geunden gu, orduan, esperientzia arraroa, esperientzia diferentea, baina nik uste oso esperientzia emozionantea, eta zeatik ez, kontzertu desberdin bat, autozineko pantailekin, lehenengo filatan terraza batzuk, azkenen hori da oaintxe momentu hontan aldana, eta atzean kotxeak, orduan, imaginatu ze ambiente kuriosa sortzezan hor, terraza eta kotxen arten. Bai, ez da, bueno, kotxetatik batzuk ere, atera eta dantzan ere harritu mentziren, ez da? Bai. Azken egun nahi genuna zen... Bai, esan. Bai, azkenen esaten dizun karo, ni uste kontzertu hauek baino lehen mundu guztik buruan geneukan ideia edo irudia autozinena, bazan, orain dela hilabete bat ikusi genuna Danimarkan edo Alemanian, bai estatu batutan, eta ez bakarrik autozinetan, ikusi dia hainbat moldaketak, ez bakarrik autozine, baizik da eremu desberdinak edo parkinak edo azkenen situaziora moldatzen. Eta bai izan dezaket, karo, irudi haiek oso hotzak zian. Eta hasiera baten bai lagundu ziguten edo bai nik uste izan ziala garrantzitsu guretzako pausua emateko, ez? Esan genuen bida, internazionalki olako gauzak egiten nahi dira dagoeneko, goazen gure zerbait egitea, baina, buelta pare bat eman da asuntoa, ez? Autozineak bai, autoak bai, kotxeak bai, baina zeatik ez, jendea bizikletan, garraio publikoan eta terrazatan, pixkat jende hori bip bezala tratatuta, orduan, nik uste bazala, eta karo, hori autozineko pantailakin gure atzean, nik uste ez dakit pandemia hau edo, behintzat bakuna aurkitu edo pixkat normaltasunera bueltatzen gehanen ze gertatuko den autozinekin, baina desde luego bada, esperientzia kurioso bat. Bai, eta hor, galdera egin beharreko horietako egingo dizute. Atzen proiektzioak emango zenituzten, noski, pantailan. Proiektzio horiek gerora ere erabiltzeko asmotan zaudete? Eske, karo, guzti honek pixkat ate bat ez nik uste, ate mordo bat iriki dizkigula aukera desberdinekin izan ere, ja ez da bakarrik autozinetan, igual hartu eta antzoki handi baten edo teatro baten egiteko proiektzioekin, nik uste olako gauzen bat egingo dugula noizbait, seguraski ere igual aurten, ze leno betiko kontzertuak ez dakigun noiz bueltatuko dian, nik uste toain egiala pentsatzen 2021 batean akaso bueltatuko ote dian, ez dakigu, baina ez da ezer ziur. Orduan, karo, situazio ikusita, igual bai ikusten dugu, eman bar ditugula kontzertu batzuk, teatrotan, jendea eserita, ez da leku normala belakoren kontzertu bat ikusteko, baina behintzat, igual hor ere erabili ahal izango ditugu irudi hauek, eta azkenen irudi hauek zian bai gure bideoklipak, eta bai gure artxibon dauzkagun irudi desberdinak, baita ere zuzeneko realizazioa, pixkate kontzertua bertan, gu jotzen, eta gero ere, detailatxo txiki batzuk pixkate zine klasikoari, omenaldi txiki bat egiteko irudi batzuk, ez? Orduan, zeatik ez, autozine baten ez dakit berriz bueltatuko deun, ze kanpotik ikusten dana, ez dakit ondo islatzen dan izan dan lan mordoa, eta nik uste izan diala aste batzuk azkenen gu ibiligea hau dena montatzen, eta lan gehiegi iruditzen zait dala, orduan ez dakit autozinetan, baina behintzat igual esaten izun bezala antzoki baten edo lan, nik uste irudi hauek erabiliko ditugula bai.
Bai, esan dezakete, lan eskerra izan duzuela, lan asko egin duzuela, ze zuei harrapatzen, pixkat kosta zitzaidan, ze autozineko, autoturren inguruan eta nahi nizuen pixkat hitz egin, eta bueno, naiz kontzertua iragarri aurretik nahi nuen pixkat, ez, aurreratu zerbait, baina, bai, egia da ibilizaretera topera, eta zabiltzatela topera, ze bueno, batetik bestera geratu gabe, ostiralekoari begira orain, ostiralean, bueno, eredu misto bat izango da, ez? Nolabait ere, badakizuelako batetik bertan izango zu publikoa, baina etxean ere bai. Etxean ere publikoa izate horrek nolabait ere kontzertua baldintzatzen dizue, edo zuek argi daukazue egingo duzu dutela bertan daudenentzako kontzertu bat. Nik uste, ez nizuke esango gehiegi baldintzatzen du nik ze, nik uste gutzako diferentzia handina izango da jendea eserita ikustea. Horrekin ja, pixkat, belakoko laukideak hautsi egite dituzu. Claro, oso kontzertutan, ezautze gaitunak badaki gustatu zaigula ondo pasatzea, salto itea, eta belako badala pixkat, roka, eta gero elektronika, eta gero lasaitasuna, eta gero lasaitasunetik pasa kriston volumenera, eta zentzu hortan, belakoko kontzertu bat ikusteko gu behintzat ohituta gaude, publikoa zutik ikustea. Orduan ja horrekin ja astegea, ja belakontzako reto bat planteatzen. Baina, nik uste bai egingo dula zerbait desberdina ez kontzertu atletik, baina bai igual aprobetxatzen nahi geha olako kontzertu arraroak esango dut, nolabait, autozinetakoak, streaming bidez, publikoa eserita, igual beste lasaitasun batekin hartzeko kontzertua edo lasaitasun batekin hartzeko kantak, ez? Igual aprobetxatzen du pixka gehiago hitz egiteko, kantak pixkat aurkezteko, azkenen zuti da honen jendea, nik uste gaina dala pixkate festako giroa da hola, eta nik uste jendek ez dula nahi horre ikusten izan taldek kriston txapa botatzea, ez? Edo igual ez zaizoen beste inporta ze kontestutan sortu zan abesti bat, edo ze noi sortu zan letra, nik uste momentu hortan zoela gara guardakin, ez dut, gaixildua eta hasi jotzen, ez? Askotan gertatzen ez zerbait da, bai. Egia batzuk eskertuko dutela, baina zuk esaten duzuna, ez? Orokorrean behintzat, ez? Entzulea duala, askotan festa giro horren barruan, musika eta kilo utzi dazu beste guztia. Hoi, DJ-ekin ere gertatzen da, ez? Batzutan, ez? DJ batzuk badirela hitz egitekoak eta asko pentsatu duela. Isilduko zara masidez, ez da? Mesedez, nik balita uste, kontzertu musika desberdin asko da, kontzertu bakoitzare ikusteko momentu desberdinak, eta batzutan, nik uste, igual eskertzekoa dala pixkat esplikatzea edo interesatzen zaizula nundik atea da besti hau, nola egiten dut. Pixkat hola, beste momentu batutan, igual zaude, zuk esaten duzun bezala, festara edo ondo pasatzea, ez? Edo gaina, ohituta gaude ja jaialditan ikustea edo jaialdi handitan, ez? 40-50 minutuko kontzertuak eta guk talde bezala holako momentutan ere esate dugu, jendeari ez zaio inporta, guk hain kontatzea gure bizitza, orduan saiatze geha, alik eta gehien jotzen, azkenen musika kontzertua da. Baina, olakotan, adibidez, ostiralen nik uste, egongo dia kontzertuko momentuak non egongo garen jotzen eta bakarrik hortara, beste momentu batutan, nik uste, saiatuko gara baita, jendearekin pixkat hitz egiten, edo bintzat, azkenen, nik uste daudena hasten da, edo daudena partitzen da, kontzertu hauek igual hotzagoak izan daitezkela, pentsatzen deulako, ez? Hasiera baten, printzipio baten, behintzat ikusita hoain kuarentena hontan nola inditugun, streaming bidez, edo eserita dagoen jendeantzat, eta, nik uste, guretzako ere badala pixkat ikasteko, ez? Edo pixkat, fuertego sentitzeko, eta beste hori ire ikasteko, azkenen gu musikari geha, gu ez geha speech bat emateko, edo ez dakiz ez, orduan, pixkate hortarako urduritasuna kentzeko ere, nik uste ondo balioko digula.
Plastic Drama disko aurkeztuko diguztu, bueno, hor diskoaren zentzua bera, ez diskoaren kontzeptua. Hori azaltzean ikuste dut, lana bera, definitzea, behar dela, ze bueno, atzo hitz egiten genuen, ez? Pixka bat, saiakera, elkarrezketa saiakera horretan hitz egiten genuen, alako aldebikotasuna duen hitz jokoa dela. Hau da, batzuk ulertu dezakegu hemen ikusten dugu, ez? Itsaso ederra, hor armintza ingurua dela ere esan digute, zuen artxibo propioko irudiak direla ere bai, superkartibatukin grabatuta, eta, bueno, itsasoan, eta, bueno, plastikoaren drama batetik dagoela, baina zuek arago zoazte plastik dramaren kontuarekin. Azkenen, uste plastik dramatik ateatze ditugula bi mezu. Nik esango nuke bat dala lehenengo mezu edo garrantzitsuna, eta gero bestea dauna pixkat, horre ikusten dara, baina igual ez lehenengo. Ez plastik drama, lehenengo mezu hori, iten du referentzia pixkat plastikozko dramei, ez? Drama artifizialei edo lehen munduan pixkat sortze ditugun, edo gure buruak sortze ditun drama horiek, gero pixkat astezela pentsatzen, eta ez diala benetazko dramak, azkenen diala txikikerik, eta planteatzen duna pixkat da, buru ariketa hori erlatibizatzeko pixkat eta kontuatzeko non gauden, ze situazioetan gauden, eta zein dan gure realidadea, eta ze beste realidade desberdin dauden, ez? Nik uste ez ditugunak ez da imaginatzen. Orduan, uste proposatzen da pixkat, guazen lasaitzea, ze askotan, nik uste bizi gala soziedade baten, ozein txikikeri bihurtze deu kriston arazozarra, ez? Eta esaten izun, eta igual situazio hoi beste leku baten edo beste realidade baten etzan drama bat izango. Igual guztiz kontrakoa, igual izango zen, ez dakit, munduko onena edo beste azkenen gaude oso urruti eta uste deu guk daukagun realidadea dala mundu osokoa, baina oso urruti gaude egiatik, ez? Eta nik uste hori dala lehenengo gaia, gero noski dao plastikoarena, ez? Edo plastikoaren drama. Orduan nik uste daudela drama plastikoak edo plastikozko dramak, eta plastikoaren drama, ez? Nola egean mundua suntsitzen eta nola egean dena plastikoz, sagar bat erostekoren nola daon plastikoz beteta eta pixkat hori salatzen. Bai, eta autoturraren baitan, ez? Alako dokumentaltxo bat bezala grabatu duzu, eta drama guztiak, nola baitere, ikusi izango direla esan dezakegu, ez da? Bai, aukera aproposa zan, desde luego, dokumental bat grabatzeko edo, ze kuriosoa dan autoturrau, baina ez bakarrik publikoarentzat, baizik eta lan taldearentzat, azkenen 19 persona ginen, biran, ikusiko da dokumentalean, baina oso kuriosoa da, guk ere gogoa dauko ikusteko 4 autokarabana gindoa zen, eszenatokia eta soinu ekipoa kamioi bat zan, hau da, desmontatit ezan, eta hau ere gurekin zijoan karreteran, eta gero beste furgo bat dokumentala grabatzen zuen taldearekin. Orduan, nik uste kuriosoa dela ikustea, nola da kontzertu bat, edo nola mugitzen den musikaren industria, kasu honetan musika talde bat, kontzertu bat emateko pandemia baten erdin, ez? Hori oso kuriosoa da, eta esatezenean aia plastikoan are hori ere islatzen saiatuko geha, nik uste plastik drama hontan guk ez deu, ez dakit nola esan, ez deu klaserik eman nahi inorri, ez deu nahi inorri, ez gea eredu sentitzen, nolabait esango nuke hau ere autokritika bat dala, ze oso politxa da hitzeitea hontaz eta bestetaz edo plastikozko dramataz, ez? Baina, zein da gure ikuspuntua? Lehenengo munduko pertsona txurik gehala, hori lehenengo, azteko. Eta gero plastikoaren inguruan hitzeiteko ere, oso ondo dago,
saiatzea lauak eramate ditugu gure kantinplorak eta ez ibiltzeko kontzertutan 10.000 euro botila erabiltzen, nik uste dokumental hortan ikusiko da nola musika talde batentzat, bai pandemian eta bai pandemiatik kanpo, oso zaila dala plastikorik gabe bizitzea zoritxarrez, azkenen tokatzen zaigu, bidaietan eta karreteran gaudela asko, jatea, afaltzea, gozaltzea, inkluso, eta edo hidratatzea, edatea, eta ikusi deu, azken urtetan, zein zaila dan plastikoik gabe egitea hau dena, ez? Azkenen, bidaietan zoze jateko furgonetan zaudela bidaiatzen, iaia ezinbestekoa da plastikoa aukitzea, orduan, esate dizut, pixkate autokritika ere bada, edo autokritika baino gehiago baita, realitatea zein dan islatzea. Bai, eta, ikusiko dugu, emaitza noiz ateratzen duzuen, zain egongo gara, ze, bai, eta gainera ikusiko da hortik gainera, ikusiko da, hori ezuk esan duzuna, 19 pertsona mugitu dituzuela, zuek lauko talde bat izanik, 19 pertsona, hori erraz esaten da. Hortaz, hor argi geratzen da baita ere, ez? Naiz kontzertuen esentzia hori, musikaren alde, musikak ematen diguna, ez? Nola baita ere musikari itzuli behar zaiola. Eta musikari itzuli behar zaiola esaten dugunean, hori guztia esaten dugu, zezuek lau musikari zarete, baina ia gabe, laukoitza daukazue zuen inguruan lanean. Hori hasteko eta ben sekulako lantaldea da, eta bestetik, haien lana ere ezinbestekoa. Ezinbestekoa ere, eta claro, egia da, kontzertu normaletan ez goazela 19 pertsona junginean situazio hontan, ze azkenen familiko kideak ere juntzian, eta proiektzioak bazauden, soinua, argiak, azkenen egitazko kontzertu batzan, egitazko olain behar da, egitazko kontzertu batzan autozine batean, zuzeneko soinuakin, proiektzioekin, kriston argikin, eta dena, eta orduan, behar genuen berez, olako talde bat, normalen, ez geha 19 juten, normalen jutegea gure furgonetan, edo hegazkinetan, edo kanpoagoa zenean, 6-7 pertsona jutegea, baino, esatezun bezala oso berezia izan da, ze ez geha bakarri musikariak, industria hontan pila bat jendea dago, ez bakarrik teknikariak, argi, soinu teknikariak, produzio jendea, baklainerrak, eta komunikabideak ere, kultura esaiak, edo ez dakit azkenen pertsona asko gaude mundu hontan, musika mundu hontan lanean, eta nik uste kontzertu horiek egin ahal izatea izan zala oso berezia, edo ostiralontako adibidez, Azpeitian, San Agustinen ere oso berezia da, hori ja pixkat normalagoa izango da, baina eukiko du bere punto kuriosoa lehen esate genuen bezala, eta ez goazen 19 pertsona, baina bai goaz gure argi teknikariakin, edo gure soinu teknikariakin, gure managerrarekin, eta azkenen ezinbestekoa olako gauzak, hau da, nik uste da, hasiera baten ikusita hainbeste kontzertu bertan bera, bira guztia, diska atzeratu behar izan, eta kontuatu ginenen, etzala hilabete bateko gauza baizek, eta urte guztia nola jongo zen pikutara, pixkanaka olako gauzak ateatzen jutea, ostiralekoa bezalakoa, emate dugu kriston poza ikerbenetan. Bai, eta gainera, diska atzeratzea, esan duzu ez, horrek ere, klaro, aldatu dizue plangintza guztia. Esan nahi dut, batetik daukazue, ohikoa baino kantu gehiago atera dituzuela, ze orain arte azkeneko diskekin 3 aurrerapen kanturekin konformatu behar izaten genuen, eta horretaz gainera, preorder bat ere jarri duzuela, oraindik ere ateratzeko dagoen diskoa, ez, eskuratu nahi duenak, beste salmenta eredu bat edo, landu behar izan duzuela. Claro, estrategia hasiera batean garatuko zeruten bat, eta guztiz aldatu. Hori guztia ere etzen bat ere erreza izango, ez da? Etzan, benetan esate dizut, etzala erreza izan bat ere, ze, karo, zuk esatezen una, ez? Gaina, nahi etzait gustatzen olako hitzekin jokatzea, baina bai egia da, diskak irteera internazional bat euki bartzula, eta distribuzio mailan eta editorial mailan eta lan haundiak iten aizian, azkenen hor estruktura bat montatu behar da, eta diska
Mexikon, Estatu Batutan, Inglaterran, Alemanian, pixkat mundu mailan eta biratzen egon gehan herrialdetan atea nahi genuen diska bai edo bai, aurrekoa bezala herrialde hautan atera zara, baina oain gontan pixkat igual industrian markatze ditun denborak igual gehiago errespetatuta, ez? Belako beti izan geha pixkat, altuntun, eta benga, guazen hau ateatzea, eta guazen hau egitea, eta pixkat punkiak zentzu hortan, eta oain diska honekin zan, badago estruktura bat, ez gaude gu bakarrik, bai belako rekords dago, baina disketxe batekin nahi galanen, BMG-ekin, eta hor lan asko dago plantatuta, eta derrepente ikusita ze erortzen ari zitzaigun gainen, plan guzti hori aldatzea oso zaila izan zen. Eta azkenen, bukatu deuz ze pixkat arraro aiten autozineko asuntoa bezala, azkenen nik uste egin deuna da, bida, txipa aldatu, eta gauz arraroei, gauz arraroekin bildurra kendu pixkat. Ze hasiera baten, pixkat nik uste eroi ginela, pixkat depresio txiki baten, kontzertu guzti bertan bera, Estatu Batutako bira, Inglaterrako bira, guazen zehoze egitea, eta hasiera baten nik uste inkluso izan zela, ez dugu ezerringo. Ez dugu ezerringo, ze ez gaude esperimentutarako, gu kontzertutarako, esan behar dizut, oso kontserbadore gehala, guri gustatzen zaizkigu betiko kontzertuk, betiko jendeekin, areto txikitan edo inkluso antro txikitan, eta karo, guzti honek proposatzen kriston txip aldaketa, ez? Edo diskakin, derrepente, karo, deziditu genuen, ezin dugu diskatea? Oso ondo, guazen behintzat jendek entzutea diska, edo behintzat pixkanaka ateatzea singelak eta oain gaude, dala, uztaia 8 eta 6 kantu kalean daude, edo Spotifyen daude, YouTubeen daude. Eta, hori pixkat, hasieran esatizute, pixkat amorrazia ematen zigun, ze diska bat itea kriston lana da, 18 hilabete ongea diska hontan lanen, eta hasieran zen, ez deu ez da ere oparitu nahi, guazen gure diskari pixkat balorea ematea ez, baina, azkenen bida, esaten zuen bezala, gauza arrarontzako momentua da, eta egin genuen, bida, guazen abestik presentatzea, abestik aurkeztea, baina guazen, diska preorder bat egitea, jendek erosia alizatea, egia da pixkat itxuen barko dutela, baina, behintzat, edizio berezi bat poster batekin, lauak sinatuta, nik uste emango diogula hola pixkate kutxu berezi bat, baina, azkenen, egiteko, erdera esaten da bezala, media tinta bat, ez? Piskat, gu pozik egoteko, gure ansiedadea ere kentzeko, ze nahi genuen ere jendek abesti berrik entzutea, jendeare gure jarraitzaileek ere, pozik egoteko, eta piskat entzuten juteko abesti berriz, ze jendek gogo zeukan entzuteko, eta zatik ez, gero ja kontzertuak edo hasiko zirenean, edo autozinetan, edo ostiel hontan ere, zatik ez, jendek ezautzeko abestik, eta haizu, abestea badituzte, hobe ez. Baina, labur bilduta, Iker, gauza arraroak iteko momentua dala oain, eta desde luego belako bai auki genuen momentu bat hasieran esan genula ez dugu ezerringo, bira guztia bertan bera, diska guazen normal ateatzea, baina gero euki genuen momentu bat esan genuen, eske ezin dugu hola gehatu, ze bestela belako hilingo da, eta hoi ez da gertatuko inolaz ere. Beina. Hor, aipatu duzu, ez? Nola baita ere sortzen zizuten alako ezin egona. Eta, ezin egon horren aurrean egin dituzela ima gauza, eta gauza ederrak ere bai, eta gauza ederren artean bideoklipak daude. Nik uste, galdera bat, hau, Truz kantoren bideoklipa, ze toki da? Hori galdetuko zizuten bate baino gehiago. Bai. Nongo parkea zen, ze niri bentsat ez zait ezaguna egin. Hoi dao, hoi dia Bilboko barrakak Gabonetan. Begira, Gabonetan? Gabonetan. Nik batzen naiz, justo diska grabatzez bukatu, eta nik uste ja, inkluso nasketak egina, eta masterizatuta, esan genuen, bida, barrakak daude, eta belako, mundu guztik nik uste beti hasiratik ez, belako post-punk, belako ez dakize, Inglaterra, Joy Division, musika iluna, baina nik uste
eta nik uste ja jendeak ja konturatu dela belako ez gehala bat ere pertsona ilunak, edo de hecho gaudela beti brometan da ondo pasatzeko intentziakin, eta esate genuen zatik ez guazten grabatzea irudi batzu, pixka belako ondo pasatzen barraka batzutan, ez? Eta zertarako ez dakit. Zertarako ez genekin momentu hortan, baina, bueno, bintzat guazen erabiltzea irudi horiek, eta geho ja behin konfinamendun egon da irudi horiek eta abestia trusek planteatzezuna gainea nasketa hori hainbeste gustatu zitzaigun, esan genuen, eske ipadauko ontako bideoklipa, eta hola geratu zen. Begira, bai, eta bueno, bideoklip ederraskoak atera dituzue azken aldian, hori ere aitortu behar zaizuen zerbait da. Hor, gainera, sorpresaren bat edo izango da. Hori ez duzu, ez aurreratu, nik ja atzo kontatu zeriaten, disko berrian badela sorpresaren bat, ostiral arte itxoerango dugu sorpresa horren zain, baina beste konturen bat ere, aipatu zerutela, akaso bertsioren bat erori daitekeela, ez da? Bai, ez dakit izan zen momentuko emozioa, ikerra ikinala horiten super elkarrizketa kuriosoa kotxez, eta guia ikustezu godela txipa aldatuta, kontzertu desberdinak, elkarrizketa desberdinak, diskatatzeko forma desberdinak, osake, nik uste, ez dakit, ondo pasa genula, naizta ezatea eta jendek ez ikusi ondo pasa genula, eta Josu momentu hortan, uste, gidatzen izala gutxi hitz egiten, ez, baina momentutan haizu, eta igual bertsio bat ite deula, ez dakit ingo du, baina desde luego, bai izango izut, Madriden inditugun grabaketa horietarako bai prestatu genuen bersio bat, ez dakit ostiralontan joko deun, baina desde luego bai jendeak ikusiko edo entzunal izango ditula diska berriko abesti berrik, eta gaina berriak, hau da, ez singleak, ez? 6 single hauek, eske, arraroa da asuntoa, 6 single hauek, entzungo dia, baina nik uste beste gauzaren bat entzuna izango dela, eta gainea, lehen esaten izuna, nik uste oso interesante izango dela baita, gure klasikoak dianak, klasikoak hori da, 40 urte izango balituzte bezala, abestiek edo, gure klasikoak revisitatuta edo pixkat aldatuta, oso aldatuta, nik uste gainea zentzortan jende pixka flipatengo dula, baina, nik uste ondo pasako dula jendek. Hor geratzen da, klasikoen revisite dauek, hauek, polemika sortzen dute gerora batzuetan, zuek, baina garrantzitsuela zuek gustora geratzea da, eta zuek ikusten da ilusioz eta gustora aurkezteko dituzuela. Iker, autozinetan hau ja proba mate egin genuen, eta klasiko revisitatu hauek baten bat jo genuen, eta nik uste batetik ikusten zenun jendea hola flipatuta, eta geho aurpegi erraroren bat ere, hau berria alda edo, ez da me suena de algo, Madrien eta ikusten zian, eta getxon baitare, eta nik uste, momenturako buelta bat eman da, noski, bauka gertatzeare, klasiko bat asko gustatzea dan bezala, eta derrepente gu pertsio bat itea, eta esatea, venga, junzaizte antzara perratzea, ze hau etzaidea beste gustatzen, baina, nik uste musikare hori dala, ez? Edo guri behintzat publiko bezala gustatzen zaigu kontzertaten ez ikustea bakarrik abestiak diskan bezala, baizik eta hor egotea zozio desberdina, eta Iker kontzertu gutxi, baina ensaiatzeko denbora eukideu azken hilabetetan behintzat. Bai, horre izango zenituen, zailtasun batzuk ere izango zenituen, ez da, zutolo sarrazara, horre ere zailtasunak ensaiatzeko izango zenituzten noski, klaro. Ensaiatzeko denbora bai, kontzertura arte, altxazelako ez, alarma egoera hori, deseskalado hortan izakinelako ez, baina, klaro, ez dakit streaming bidez, edo ensaiatu duzu inoiz. Bida, hoi ja ez, bida, belako, milenialak gea, baina benetan esate izute, streaming eta online asunto haue, pixkat urruti harrapatze gaituzte, eta esate genuen, elkarrizketak egiteko, bai, ez? Nik ez hautitut, kriston plataforma pila, kuarentena hontan, elkarrizketak egiteko, lo que pasak ensaiatzeko, bai pentsatu genuen, baina atzerapen pixkat nola da hon audiotan, eta
Karo, azkenen laugea, bakoitza puntu baten, Chris Bilbon, Josu Talore Mungian, eta ni Tolosan azkenen zen pixkat jaleba, baina, bueno, bai egin genituen streaming bidezko gauzak, edo sare sozialetan, pues, bueno, quarantine mode deitu genituen, bueno, bertsio akustiko batzuk, bakoitza etxen, ukelele batekin, gitarra batekin, ni hemen kazuela batzukin, ez dakize tekladu jotzen, txakurra ondon nula, eta, baina, bueno, bai izangot, lehenengo 2 hilabetetan ezin izan genuen ensaiatu, eta bai, ez dakit, hilabete terdi edo 2 hilabete pasazianen lortu genitun autonomontzako baimen batzuk, eta muitzeko ere, beti baldintza guztik errespetatuta noski, eta nire mungiara junalizateko, eta orduan ja hasi ginen pixkanaka, oain ez dakit esaten, baina hau izango zen maiatza bukaeran edola, ez? Maiatza bukaeran hasi ginen pixkaten saiatzen, eta karo, dana zentratuta autozinetan, ez? Bueno, abesti berri prestatu eta abesti zarrauek birmoldatzen pixkat, orduan esaten izun mintzat, hasiran ez, baina ensaiatzeko denbora auki deu nahiko. Bueno, erroda dut iritsiko zarete azpeitira, urduritasun puntu bat akaso izango duzu oraindik ere, ez? Bai. Euskal Herrian, eta ja ez da autotur, baizik eta beste zerbait da, eta hor urduritasun puntu izango duzu, baina gogoz izango zarete ziur. Hortaz, bueno, espero duguna da dena ongi irtetea, eta, bueno, bideoklipetan eta singletan entzun dugun guzti hori, eta datozen sorpresekin, bueno, nik hor bat utzi nahi dut airean, atzo kontatutzen dut bat airean utzi nahi dut, eta izango da ziur esperientzia bat guztiontzako, eta, bueno, batzuk etxetik, bestetik bertatik bertara, baina musikaren alde izango den kontzertua, Azpeitian, gaueko 10etan, ostiralean, eta hor izango zarete zuek dena ematen. Hor izango gai, Ikert, eske, nik uste, ezin hobeto esan dezula, urduri ongo gea, gure urduri jartzekoak gea kontzertutan, naizta gero kajai hostia bat eman edo gitarrazo bat eman, eta ja seitun sartze gea kontzertun, baina, bueno, autozinetan ere oso urduri gauden, orain ere, azkenen 3 hilabete jo gabe eta gaina oain situazio desberdin hautan jotza, urduri, baina nik esate dizut, urduritasuna baino handigoa dala, daukagun poza, eta nik uste hori ere islatuko dala ostiralen. Gu horre hongo gara, adi zuen zain, eta entzungo zaituztegu, eta gerokoak. Eskerrik asko gurean izateatik, Lander, besarka da bana baita gainerako belako familiari, eta zorterik honen ostiralerako. Esker mila zuri, Iker, ostiralean ikusiko gea.